Kaixo, Jolanda Lezan komendibe naiz, proiektu arduraduna naiz dieteken, eta gainazal adimendun eta funtzionalen unitatean lan egiten dut senior ikertzaile gisa. Nire egungo ikerketa eremu nagusian, materialak eta prozesuak ikertzen ditugu, elektronika inprimatoren arloan erabiltzeko, eta ingurumena errespetatzen dituzten irtenbideen bila. Nik esango nuke ikertzaile gisa lan egitea oso aberasgarria izan daitekeela, erronka desberdina dauzkaten proiektuetan parte hartzeko aukera ematen digulako, eta horrek egunez egun gauza berriak ikasten jarraitzeko aukera ematen digulako. Horretaz gain, munduko hainbat herrialde desberdinetako aditu eta ikertzaileekin lan egiteko aukera ematen digu, eta hori oso aberatsgarria izan daiteke. Nire zaletasunei dagokienez, nire denbora librea familia eta lagunekin partekatzea gustatzen zait, eta denbora pixkat bilatzen saiatzen naiz ere kirol pixkat egiteko naturan ahal bada.